Azken urte hauetan izandako makrebi paiketa hauek, erakunde ezberdinen ilegalizazio garaian jatorria dutenak, aniztasun politikoa ezabatzeko saio garbia izan dira. Eta bestalde, lan politikoa egin alizateko eta ideia guztiak defendatzeko askatasunaren kontrako eraso zuzena izan dira. Batera burutuko diren bi epaiketa hauek, egiteke dauden beste batzuk edo eta dendela gutxi herriaren kontra burututako sarekada, garai berriei eraso zuzena eta konponbide baketsua blokeatzeko asmoa duten erasoak dira. Jasotako kertzelaratze, fidantza ordainketa eta espetxean pasatako urteaz gain, orain hilabete askotan zehar luzatuko den epaiketa bera gehitu behar da. Eta horren ondorio diren lan eta ikasketa galerak, familiatik urruntzea, bidaiak, egonaldi gastuak eta gainerako gastu itzelei aurre egitea. Era berean, ezin dugu ahaztu sumarioen jatorria sarekada masiboak izan zirela. Non egun inputatuei dauden atxilotutako askok, poliziak edo guardia zibilak torturatu zituela salatu zuten. Epaiketa politiko gehiagorik egin. Eskandaluzko instrukzio bidegabeetan oinarritutako epaiketa guztiak artxiba daitezela. Prozedura judizial guztietatik etxaiaren zigor zuzenbidearen aplikazioa desager dadila. Aniztasun politikoa eta elkartze, adierazpen naiz askatasun politikorako funtsezko eskubideak baldintzarik gabe errespeta daitezela. Elkarbizitza demokratikorako oinarri sendoak ezar ditzagula.